Aste honetan zabaldu egin da Aiboako igogailu berria. Milioi bat eta 500.000 eurotako inbertsio bat, aspaldidanik eskatutako inbertsio bat gauzo honetan eskatzen zuten Aiboako geltokira iristeko bide egoki bat eta ja badago zabalik infrastruktura berri hau. Nik azpimarratu nahiko nukena da, alde batetik inbertsioa potente baldin bada, ari garela, behin eta berriro, hainbat ekimenez bultzatzen, nolabait guztientzako getxo bat prestatzen. Mugitzeko arazoak dituzten pertsonei ere nolabait bideak zabaltzen, kasu honetan metroko bidea zabaltzen, ez da gutxi ze importantea den azken batean metro hartzeko aukera zabalik egotea, bai mugitzeko arazoak dituzten pertsonei, bai gure nagusientzako, bai elbarrituentzako eta bar. Baina nolabait aktuazioa ez da bakarrik igogailuan finkatu. Kasu honetan, irisgarritasunaren aldetik nolabait aktuazio integral bat bultzatu indugu eta Aiboako geltokiaren goiko partea ere egokitu indugu, ibilbide irisgarri bat martxan jarriz eta nolabait Arkotza eta Ormetzeko alde horretara heltzeko aukerak zabalduz mugitzeko arazoak dituzten pertsonei ere. Atzo, zuzenean bizi genuen, bai Josebatek eta nik testigantza oso adierazgarri bat. Hurbildu zitzaigun emakume bat galdetuz eta begiratzen nola ailegatu zezakeen bere umea 15 urteko ume bat gurpilezko jesarreko batekin ibiltzen duen ume bat nola ailegatu zezakeen Aiboako geltokira, zelako ibilbidea egin behar zuen, ze orain bai zabaltzen zela berarentzako aukera geltokira ailegatzeko aukera hori. Orain arte Neguriko geltokira joan behar zen, berak hemen hurbil bizi da eta ari zen begiratzen eta gainera nolabait postazunez ikusi zuen Aiboako geltokira ailegatzeko bidea zabali zeukala bere semearentzako. Testigantza honen bitartez argi eta garbi ikusten dugu irisgarritasunaren apostuaren aldeko, gure apostuaren aldeko konpromisoa harren alde jarraitu behar dugula dudarik gabe. Guztientzako zabaldu behar ditugu ateak eta bideak gehitxon, eta kasu honetan horren adibide garbi bat atzo ikusi genuen, hori azken baratu nahiko nuke baita ere. Bai, gero geltokitik Goikaldera joateko be bai, hor zegoen bidea be bai, egokitu egin da eta orain pertsona nagusientzako eta baita mugikortasuna murriztuta dutenentzako be bai, asko errazago dago haragora iristea. Bai, auzokideek egon dira galdetzen zergatik ez zela zabaltzen igogailua, egia da nolabait obra eginda zegoela eta alde horretatik azaldu behar, alde batetik permiso batzu falta zirela eta permisoak behar dira igogailua zabaltzeko eta bestaldetik nahi genulako egindako obra guztiak ja egokituak egotea. Eta alde horretatik geltokitik gorako obrak ere egin ditugu potenteak eta hor ibilbide irisgarritasun aldetik ibilbide egoki bat zabaltzen dugu Ormetxe eta Arkotza gune horretara ailegatzeko eta gero udaletxera ere ailegatzeko bideak zabalduz. Obra hori ere egin dugu eta obra hori amaitzeko pizkat luzatu indira epeak eta nahi genuen dena batean zabaltzea eta horrela aritu gara eta gaur egunean ja zabalik dago guztiak.